Gukte ditugu neba-arreba nagusiak eta haiek esperientzia hau bizi zuten eta gu interesa geneukan esperientzia hau bizitzeko eta animatu ginen. Guk aukeratu dugun gaia dislexia izan da. Aukeratu dugu gehienez, gure familietan zailtasuna daukaten pertsonak daudelako eta bebai klasean bizitzen dugu eta hurbiletik ikusi nahi genuen eta interes asko genuen. Hasieran danok informazioa bilatzen hasi ginen, baina gero dena bilduta geneukanean bakoitzak beren egiten duena egiten hasi zen. Batzuk txostena, beste batzuk material didaktikoa, adibidez. Esperientzia oso ona izaten ari da gauza berri asko ikasten ditugulako eta interesa daukagun gai batera edo gustatzen zaigun gai bati buruz ikertzen dugulako. Guri ikertzaile batzuekin egotea asko lagundu digu, alde batetik haien aholkuak emon digutelako eta haien esperientzia azaldu digutelako eta egia esan oso pozik ibili gara haiekin. Esperientzia esan duen Smaiderrek esperientzia bikaina izan da. Azken finean guk egin dugu hau nahi dugulako eta pentsatu barik barriro egingo genuke hurren urtean. Gure ustez ikertzaileen lana eta haien lantokiak bizitatzea eta ikustea berazgarria da.